Inauteriak, nor da nor. Mamusarroa. Ergoienan, handiarako bide bazterrean dago Unanu, 100 biztanle baino gutxiago biltzen dituen herriko eskorra. Bertako inauterietako pertsonaia nagusia Mamusarroa da. Goitik bera zuriz bestiturik, behiala gizonezkoek neguan erabiltzen zuten barruko puntuzko galtza luzeekin. Galiza edo Portugal iparraldeko hainbat mozorroen modura, xafla koloreztatuz egindako maskara, edo bertan dioten moduan katola, hieratiko ederren atzean ezkutatzen dira gazteak. Aga luze bat eskuetan, koloretako xingoladun lastozko kapela edo zapi bat buruan, gerriko gorria edo beltza daramate. Soinean zeharka, panpalexak, zintzarri txiki sorta, lasterka egiten duenean bere nondik norakoaren berri ematen dutenak. Bere kutsu enigmatiko azpimarratu bada ere, xaxatzaia da zinez Mamusarroa. Mozorroa eta gainerakoak segidan bereizten dira, inaute garaian. Mamusarroak 2 metro luzeko urritzagarekin herriko kaleetara ausartzen diren pertsona bakanen zangoak astintzen dituzte gogotik. Ez dira, ez eren aurrean kikiltzen. Etxeko goxoan leiotik begira direnen gana balkoietara igo izan dira. Ez tarritzekoa denek lasterka iesi joatea. Mamusarroekin batera, mutuak ateratzen dira. Emakume jantzi koloretsuak soinean. Hauek ere, aurpegi estalirik eta izenak dioen bezala mutu. Aurpegia estaltzeak bermatzen duen anonimotasuna garrantzitsua da, Unanuren moduko herri txikietan. Hemen ere, emakumezkoak berandu sartu dira jokora, duela 10 bat urte. Egun, jende gutxi bizi bada urtean zehar Unanun, inauteriak mantentzea lortu dute, bertakoentzat heldu zein gazte ospakizun garrantzitsua delako. Hala, herrian bizi ezarren, bertako senitartekoak dituzten gazteak herrira itzultzen dira ohitura eraberritzera. Hemen ere, inauteriak herri identitatea sendotu eta komunitatea agerrarazteko balio du, modu simbolikoan bada ere. Mamusarroa ikaragarri ezagun eginda azken urteotan. Ikerlari, argazkilari edo kazetariek baino efektu handiagoa izan du zetak taldeak. Baiarako musika taldeak Mitoaroako kontzertuetan eskenatokietara eraman zuen mozorroa, Nafarroako beste herrietako inauteri pertsoneiekin batera. Testua, Aitzpea Leizaola. Ilustrazioak Amaia Kajer. Mediabazk eta naiz irratia. Euroeskualdeak lagundutako proiektua.